Kaixo artistak, hemen gaude prest, errotazioa eta traslazioa lantzeko, ariketa simple, erreza eta divertigarri bat egiteko. Horretarako, ateratako fitxa eta lur planetan naiz ilargia beharko ditugu, arkatza, borragoma, margo batzuk, artaziak, kola, eta gero hemen jartzeko, eta anilla, eta enkuadernatzeko. Lehenengo pausua, traslazioa, errotazioa eta urtaroak idatziko ditugu. Lurra eguzkiaren inguruan biratzen da 375 egunetan urtaroak osatzen dira. Lurra bere ardatzaren inguruan biratzen da egun batea, eguna eta gaua osatzen dira. Beraz hemen udaberria, udazkena eta negua. Bigarren pausua eguzkia margostea izango da. Nik hori kolore hartuko dut eta margotuko dut eta horrela eta bere ingurua gustatzen zait laranjaz margostea. Zuek ere egingo duzue? Behin margotuta, zer egingo dugu? Behin margotuta, gure zatiak hartuko ditugu eta urdinez eta berdez margotiko ditugu. Behin margotuta, hirugarren pausua moztea izango da. Nola moztu dut nik? Txaran! Moztuta, behin moztuta. Ilargia, azkenengo pausua, laugarren pausua, ilargia lurraren atzean itxatziko dugu eta anillarekin eguzkiaren lekuan jarriko dugu, horrela, primeran, gure marrazkia osatzeko, traslazioa eta errotazioa osatzeko. Hori bai, azkenengo pausu bat dago, zein da magia. Gero, pizka bat apaintzea. Bosgarren pausua. Zelan ikusten duzue? Beno, espero dut zuei gustatzea beste bat arte.